Gaurko jardunaldia denok gara gure arloko hizkuntza irakasle liburua aurkezteko jardunaldia izan da. Liburuan prozesuan parte hartu dugu bai irakasle talde batek, bereziki Alfa eta Elkarritz proiektuetan parte hartu dugun irakasle ikerlariok, baina oso liburu kolektiboa da, bai. Hor daudelako batez be proiektu horretan eta beste gure ikerketa batzuetan parte hartu duten irakasle eta ikasleen ahotsak. Eta helburua da izatea nolabait tresna bat irakasleek beraien arloetan dena delakoa dela arloa, matematika, filosofia, historia, hizkuntza, euskara eta bere literatura, izan dezaten heldulekurik beraien arloko alfabetatzea lantzeko. Gara gure arloko hizkuntza irakasle eta niri gehien gustatu zaidana da gure arloko hori. Naiz matematika irakasle, baina hizkuntza behar dudanez, hizkuntza ere nolabait txertatu egin behar dut nire eguneroko jardunean eta elkarlanean hobeto. Lehen aipatu dut, badago esaldi batez, esaten duena azkar joan nahi baduzu zoaz bakarrik, baina urrunera iritsi nahi baldin baduzu egizu elkarrekin, ez?